gazteak burruka hortan iraungo duten zuhaitz ardaskagatian iraundean ezaiburaz baietzazu. Euskal Herria gatazka politikoa eta indarkeria bakebidera eta aterabide demokratikoetara eramateko aukera baten aurrean aurkitzen da. Zentzu horretan, bermatutako indarkeririk gabeko egoera eta normalizazio politikorako hastapena izan beharko da, ondoko edukietan oinarrituta. Eta nazioarteko komunitateak egiaztatzeko moduko sueten iraunkorra eta alde bakarrekoa aldarrikatzea, jarduera armatua behin betiko usteko borondatearen erakusle gisa. Eskubide zibil eta politiko guztien aitortza, proiektu politiko guztien jarduera eta garapena onartuz, kontuan hartuta, giza eskubide guztien onarpena eta salbuespenik gabeko babesa direla eskubide horiezen oinarria. Ildo horretan, alderdi politikoen legea indargabetzea exijitzen dugu. Eskubide nagusien urraketak tresna juridiko horretan oinarritzen direlako. Inoren aurkako mehatxu, presio, jazarpen, atxiloketa eta tortura mota guztiak desagertzea. Edozein dela ere, pertsona horien jarduera edota ideologi politikoa. Euskal preso politikoen aurka aplikatzen den espetxe politika etetea. Erakunde politiko, sindikal eta sozialok etari zein Espainiako eta Frantseseko gobernuari galde egiten diegu erabakiak eta ekimenak har ditzatela horrelako egoera bat sortzearren. Alegia, indarkeriarik izango ez dela bermatua izango den eta normalizazio politikoa progresiboki garatuko den egoera. Elkarrizketa eta negoziazio politika dakartzan prozesu hau ondoko printzipio eta baldintzetan oinarritu behar da. Mitchell printzipioak ditutakoetan azaldutako konpromisoek zuzenduko dituzte elkarrizketa eta arlo guztiei buruzko negoziazioak. Agiri hau sinatzen dugun erakunde politiko, sindikal eta sozialok bertan azaltzen diren posturatu guztiak geure egiten ditugu eta betetzeko konpromisoa hartzen dugu. Halaber, nazioarteko eragilei eduki hauek helarazteko eta euskal gizartean parte hartzea sustatzeko lan egiteko konpromisoa hartzen dugu. Euskal gizarteak ere bere egin ditzan postulatu hauek. Izan ere, euskal gizarteak izan behar du bermatzaile bakarra konponbide demokratikoaren prozesuaren garapenen. Euskal Herrian 2010ko irailaren 25. Eragile ezberdinen ordezkariak sinatzera gonbidatuko ditugu. Ezker Abertzalea! Eusko Alkartasuna! Aralar! Alternatiba! Eta azkenik, Abertzaleen Batasuna! Gernika giza eskubideen herria izanik, akordioa herri honetan geratuko da gordeta.